Beatriz Gregoria Egizabalen harrikada. Kaixo! Kaixo! Ez que urdurita guztinago nintzen. Hore bada. Egon gara gehiagotan, hori ez dugu ingo. Baina gaur bereziki emozionatuta. Zer gauza polita esan dituen, eh? Zueke bai, Zueke bai, baina... Baina hitz egiten duain polit, ez da, bai, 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 eta pasioa. Pasioa. Ez da hortaz tezue gehiagitzein, da, bueno, pues, dena zuek esan duzue. Hau beti gertatzea, eh? Ni ateatzeako, ni hor... Oh, baina pasioa. Tauro. Tauro, pasioa, bai. Bai, hoi da, Tauro. Hoi, eta Sagitario? Ja, jarri gehala, porque... Sagitario zara? Bai, ni bai. Badarri guzer, bai, Sagitario iburuz. Nik uste dut, onerako, Sagitario dela onerako kalkulatzailea, oso zaila dela Sagitario aktoreatzea. Pues igual ez nahi Sagitario, eh? Bai, nik uste baietz. Maialen Lujanbio Sagitario da. Pues ordu ni... Orduan ya bazara. Baten bat ez da Sagitario. O sea, edo bera duzu. Edo bera duzu. Baina igual ascendente diferente dauk. Bueno, orduan pasioa. Bai. Ni labur bilduko nuke pasioa. Claro, egia da pasioa da, hola, como explosio bat. Ez da, irautea esan deu pazientziakin ere oso lotuta. Bai. Bueno, pues eskerrak, ja pazientzia aukideozun, porque entzun dugu, ja ez takala. Da gutxi. Agortu egiten da. Ka, agortu egiten da, klaro, egitea da. Da, energia bezala, oza, klaro. Baina, orduan, asko gustatu zaite ere, oza, gauza askotan aintzindari izan zera. Bai, bai, oza, etxan galdera, bai, noski. Eta, oza, fijate, hirugarrena parlamentuan koño esaten tejero talabordetakin, horrekin, es que está aquí, horrekin kuadro hace bat, hori es papela de qué? Aintzindari, gero gauza asko, bai, baina hoy, está bueno. Eta gainera hor dago graciosoa, berez kritikatu zintuztela ilemotxa zen amanez, zenera manez ezin zenuela moñoa zitzen, eta egon zen hor. Zineitasun igabe hor nintza. Koñoaz bai, baina moñoa zez, eske ya te vale. Eske igual moñoa koñoan da, gau, osea, eske oire... Nor da aquí. Adibidez. Nor da aquí, oño, jendia azten da tu, jakingo balu, ez dakizu edena, bale? Baina, bueno, orduan, hau, irauta erekin, hau, nik... Kontuatu naiz, lorpen bat bezala izan daiteke, zigor, azuek ere hau adierazi duzu, eh? Gero horritza dago, biziraun. Oi, ez da, azuek ez da, bizirauten nahi naiz. Ke pena de vida. Txarra, baine. Hola, baina igual honi buelta bat eman behartza jo, ere? Keze, pasioakin lotzen dugu, bai, baina batzutan, pues bizi... Ze, zuek bizitzen nahi zate, ezin maz, superpozik, temoa guztin? Ez, iraun ere bai batzutan. Irauten nahi, hemen? Gero itxezu, pues alik eta, jo, keze, ez? Pues karkajada, zematetak egin bota, emateuko, esatezu, bueno, ondo ahi da, bizirauten. Bueno, nire asko gara ezin gaituzu bota, hau lelo bezala, kamisetak. Kamisetak, jazta, hemen. Ba, oso kamiseta da. Pues egia esan bai. Urrengo gipuzeko fasetarako nire. Ezin gaituzu bota. Ezin gaituzu bota, hau da. Eta ni zukin bat feminismoaren hori, porque jende asko, nik lagun batzu dazkat, porque batzu dazkat normalak ditzitu zuen horietakoak. Porque sorpresa, ni gero jende normales inguratuta. Hemen ez! Hemen ez, baino, gero asko, eta entzutet. Eta batzuk esateue, nik ez dut ezer irakurri nahi feminismoa iburuz, zen kontuatuko naiz, gauza askotaz. Eta, claro, eta hemen geldituko naiz. Orduan, ez dut jakin, nahi. Bada espadere. Baina nahi zuk esatzen duen. Nahi ez? Nahi lasaitasuna ekara garrzen duen. Hau, mierda bada baina ez daiz ni, ulertzen. Patriarkatua da. Horrek iteizuna da lasaitasun bat eman. Da esan, asako ni kolektiboki, ni joa. Eta horren, karo, horrek indarra maitezu irauteko. Claro. Baina jendiak ez, no, meke hemen geldituko nahiz. Ai, nahiago dut ez jakin. Tordan azten dira irakurtzen Luisele, jai, buskate ati misma, txika. Buska el feminismo. Total! Azkosen egeiago dago. Buskate ati misma, ez zaude inu. Gertuago dago, zeure burua baino gertuago dago. Claro, eta orduan, nik uste gehiagotan atea dara, orduan, lehenengo gauzain behar dana, iraultzarako, apuntatu, terapeuta guztik feministak bihurtu. Min asko iten nahi dira terapeuta. Bai, hori ala. Abos nago, Grego.
Claro, mediumak. Claro, porque kaso dizue zure... Que zerbait egatik ira ondoen beste. Claro, claro, bai, bai, nire, bai, bai. Oire, bai, porque nire, o sea, zua rontzea esan dezu batzu, nire gertatu zaite, bertsolaritzan, ez? Bueno, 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 bai, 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 nire Wikipedia igual, hasi beharko de... Enik hartzen. Jartzen du feminista, zure Wikipedia. Ja, ez dakit. Jarriko diogu. Baina, bale, hori, eta hemen digutera... Zure amakarri seguro, nik ureetan nipa. Ez du jartzen, bertsolaria eta feminista. A ber, a ber, a ber. Ze jartzen du, puntuari da bilatzen? Ez da ikusten. Ez dakigu oso ondo. Bueno. Ez du jartzen feminista. Baina, bueno, feminista zerbait jartzen. Ez du jartzen ezer feminismoa buruz? Bai, zerbait bai. Ah, bai, zerbait jartzen. Ja. A ver, vale, vale. Aktore feminista. Ah! Bagausak esango izuet, bai, baina aktore ez naiz, feminista, bai, baina. Bueno, importante nabada. Baina, tira, ondo, arte eszeniko, bai. Bueno, haiginan orduan, hoi, terapeutakin, porque zuke esatezuna, hemen jendia, ez ni, zu ez? Zu ez? Guazen, oire, ez dateu, psikiatra batak esan zuen, no necesitas pastillas, necesitas un sindikato. Ez que oso importantea da. Biak, seguro denik, eh? Porque, geli, ez tezu pilularik behar, sindikato bat behar duzu. Ikusteko bakitela euskeraz ere esaten, eh? Ja, vale. Bueno, orduan, oso emozionantea, bertxo, gero, claro, ez que esan dezuzuk, nik ez detingo ja, gero, ez detegin nahi ja, txarla, oza, itzali oitakoak, ja, bertxolaritza emakoa, juntzait jeste porzako hartzea, ulertza izut. Porque nik, ordu nik usin haitut batzuk, hitz egiten bertxolaritza patriarkalari buruz. Edo, bertxolaritza eta gizonak. Baina azpitituluakin, ez. Ez unibertsala izango balitz bezala. Ez. Guri jartze baizkiguet denbora guztin azpitituluak, hasi beharko ez ditut nik izenak esango, porque, kao, zuek barrukoak zaten, hasiko naiz nik kanpotik izenak esaten. Ez, behartakuk ere ez igual. Ez, horregatik esaten, baina nik ez ditutela esaten, ez ditutelako esaten. Oire esan behar dizuet, nahi emakumeak, bai? Jende importantia nik ezagutzet bestelakoak. Ez zaizkit interesatu inoiz egin esan behar badizuet. Netzako bertxolari bakizuet, ziala, txuri biltzeko gizon txapeldunak. Txapeldunak ez por garaile, baizik eta txapela... Jantzita. Jantzita zeutelako, eta lateatze zean euskarako liburun. Bueno, jazta. Oso ondo, gero, adinakin aurrea, nizu baino aurrera pauso batzu, dara mazkit, zukin hola galeatuta, ondo, ondo zuaz. Abai. Oso ondo zuaz. Mela zuda, esan duzu, o mela resbala hoi, hau bai, hau dijoa, osa, que zenbat eta lehenago hazi hobeto, guztientzako, eta ez dut aguantatu nahi, hau da. Labur bilduz bizitza, da, irakaspen bat, iristeko, ya está. Zurrist, osa, nola esango zan, irrist, ni euritanta banen, egin gondok ez zure sudurrean txirrist. Hau da, egin behar dugu txurrist, eta gero ez dut aguantatu nahi. Toma porzako. Eta hor duna morrua atera. Porque ez da ere ez dut aguantatu nahi, baino etzea enteatuko, ez? Ez zan egin behar. Enteatu ingo zehaztetela gehiago aguantatuko. Hor duan, nuntzaudete, horren arabera, hoi da bizitza. Bueno, ni txorakeri. Zola importantea, eh? Ausnarketa sakon gehiago indetzaket, baino denborakin ez dakit nola goazen. Ez anendo, jarraitu. Bale. Hor duan. Gaina, hemen onintza ikasita, zuek nahi dezuen nik hemen dijutea, baina nahi jungo. Claro, ez que... Eta hor dut gero, zuzua ez esaten, garo, porque ja gaude, ez dut aguantatu nahi, eh? Hor dut, ondo, eta hasi da gure festa. Hau baino, amaiera ederragorik, hasi da gure festa. Gau pasa da, jakin dezazuen, ez da festa. Gau pasa, oza... Luzea. Kontzeptu bezala, oza, luzea da. Gure festa. Azken urteetan bertzotanago San Fermin eterno baten. Hoxe da. Orduan, hasi da, ez dugu amaitzeko inungo asmorik, oso ondo, ospatu, dena ospatu inbehar deu, orduan, bizirauten, irauten gauden, ez, gauden, bizitzen, porque gaina esan digute, hori ikasi deu, hilarte bizi. Bai. Bizi iraun! Bizi! Molestaitzu zerbaitek molestatzeizu bizitzeko? Fuera. Total! Jazta plip-plap-plup-plup-plup-plup! Alde mendik, ez teue zertako behar, kontuatu geha, ez teula molestatzu nun inor ez teu behar. Bueno, eta orain horrelari garela, baina ez dela, oza, como festa hobean nahi dugula guri. Gehiago guztan. Bai noski. Ematen duela, de repente...
Bai, gero eta espazio gehiago hartu behar dugu, eta festa gero eta gureagoa izan behar da. Bai, bai, ez gero nimoz arriba. Gaudez espermieta, baina behar dugu urte osoko zera bat. Baina, samba, oza, behar dugu Rio de Janeiroko inauteriak igual, hortaz egin. Oza, badirudi, baita ere gaudelako dituta igual, behatzetan itxera joatera. Ja. Eta ordan ja amarrak iruditzu zaigu asko. Rolla nera betxetan. Baina egia da, batzutan bakarrik ikusten dugula amarretatik aurrera gelditzen den tartea, eta ostras, batzutan gure buruari utzi behar diogu ospatzen, amarretara iritsi garen. Ator, amarrak bost gutxiagotan traka bota, azken traka bota behar da, amaiketara iristeko, eta hola goizaldera arte. Baina metafora ederra indegu haintxe beste bertan irudikatu zeren da ja bagaje bat daukagunok ba, ospatzen lortutakoa eta belaunaldi berri horiek esaten no lo flipeis tanto. Hori oksan dago. Hortako zaudete, baina gu ospatzeko. Bai, bai. Ja, ziko gara gu oan. Ez, ez dugu nahi gu festa hori joditu, eh? Ez, ez dugu zuen joditu, porque me la sudan gaude. Gutxa gaude. Al. Bai. Hola, urbat, dizerdit, dizerdit. Piskat dizerdit. Ba, ez diguzu joditu, indezu, ondo, bultza. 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 Eta gu, eh, lepoan hartu, ta segi aurrera. Orduan ondo bai ondo ekarria. Ondo ekarria. Bai, bueno, pues ordun hori adinaz itzen deu, asko gara, kamiseta dakau ta maitasuna. Ja. Ja. Eske hoy da, referente maitasuna, jendia maita, esatezu, hostia, ja está, ja está, eske osea, inbiar dezu, jaio, esan deu. Zertako, jaztu naiz, baina esan, dizarditzeko, eta aguantatze, ja ez aguantatzeko, eta bestea zan, maitatua izateko. Ba, jazta. Tampoko, jende guzti, ez, lage, interesatzen daizuna. Ez, hombre, bai, festan gauden oiek bintzen. Oi, oi, festakoak, osea, kamisetan jarriko, asko gara, pues, asko oiek. Oiek. Maitatzen badugu elkar, ya está. Ya está. Ya está. Es que sobrevalo, gainvaloratua. Dago, es oso femeninoa da gaina. Denak maitatu behar. Es, denak es. Denak es. Hombre, hau ikasten degunean, askatu egiten. Askatu egiten gara. Ostras, baino kosta itea, eh? Baino, bueno, adinak emate goi. Hor ja zatezunean. Nei batzutan gertatu izan zait. Es que iruditze zait nazkagarri bat frontean daukaten, noi? Eta hori indik pentsatzen, jo, haure gaztela, bueno, oza, maitatuko nau. Yeah. Ezin nik bere eriotza nahi dut, beste ikaz. Ez que gainen hor badago fase bat. Ez, a ber. Eriotza simbolikoa, simbolikoa. Tarotean eriotza simbolikoa da, berraste bat zan nahi du bakarrik. Oso kontzeptual ari gara. Bakuren rapatu eta hori da. Hori da. Hori da, hori da. Baina zaizu gertatzen, lehen, behar zenuela igual ez nera bezaroan behar duzu denek zu maitatzea, kuadria guztiak, ikasgela guztiak. Toria gainditzen zuaz, eta momentu bat heltzen da esaten duzula, aber ezke gainera, segun nork ez dauen maite, hobeto. Ondoari naiz. Ondoari naiz. Bai, ondoari naiz. Bai, bai, bai. Ke guai. Bai, eta gaina ja dakazu gogoa, zu etzatoz nere festara. Barkantu. Baina, ezin duzu ateak itxi. Zainak ez ateo ezin dituzu ateak itxi. Total. Deitu giltzan hor dauka. Hombre. Bueno, pues, ondo. Ordu, bueno, ba, nik ez dakit. Pues, hilarte bizi. Horrekin. Osondo, horrekin laburtuko dugu. Eta asko gara ezin gaitu zue bota. Aurrera, Ba, hemen jarraituko dugu. Osondo. Ba, eskerrik asko, Grego. Bai, zuei.